Eta gaur arratsaldean elkarte feministek elkarretaratzea deitu dute Barakaldon ere. Azken egunetan gertatutako 2 eraso matxistak salatzeko. Ainitze Bega. Bai, hemen izango da Herriko plazan arratsaldeko 6:30 esan duzun bezala asteburuan izandako 2 eraso matxistak salatzeko. Kasuetako batean gizon batek bere bikotekidea bortxatu zuen eta dagoeneko atxilotuta dago, eta bigarren kasua, sexu erasoa baita ere, ikertzen ari da ertzaintza. Elkarte feministak oso kezkatuta daude Barakaldon azken aldian egon den eraso matxisten gorakada handiagaitik. Azken hilabetean bakarrik 8 salatu behar izan dituzte, eta Barakaldon mota honetako erasoentzako tokirik ez dagoela berretsi dute. Konzentrazioa egingo dugu hemen Barakaldon, gure gaitzespen amorratuena adierazteko eta esateko erasorik ez erantzunik gabe ez dela egongo Barakaldon, eta ere ezigitzeko baliabide eta neurri efikazak eta realak pandemia honi aurre egin ahal izateko.